Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri beste behin Urreta Lur saiora, gaur kontan txotx denboraldia aprobetxatuz Ola Sardotegire etorriga eta hortako lehenbizi Ola Sardotegiko nausikin bilduga Iñaki Bengoetxeakin, gero Euskal Jatorri izendapenan koordinatzailekin, Unai Agirrekin elkartuko ga, eta azkenik Emako sindikatukin Xaber Iraolakin lehenbiziko sektoren inguruko berritaz hitz egiteko. Bueno, esan bezala Iñaki Bengoetxeakin elkartu gamen Ola Sardotegiko nausikin, ja txotx denboraldie hasi zen okerez banabile hilbeltzen eta maiatze arte iraunendoa pirile bukaera hontan gaude eta galdetzeko zer moduz hasi zinuen, ez, denboraldie eta zer moduz damakizuen oain arte. Bueno, nahiko ondo, egia esan denboraldia ondo hasi genuen eta bastante normaldu da, leheno egon zen bolara bat nahiko hor pandemia eta gero, baina noan ja iaz eta aurten nahiko normaldu da, jendea badabil. Bakarrik dena nahi dute larun bat guardin, eta denen prestatokirik izaten. Hastian berri sagardua probatu nahi justen ala saiago etortzen dire kliente sagardo zaliek. Eta, bueno, badabil, jendea animatzen da. Bueno, berreskuratzen nahi da nola bat orduan igual 2008ko krisio jalde batea utzite berri zone etortzea. Bai, kostatzen, pasa zela ematen zuen behila, baina jendeari arrastu gelditu zion, bildurra gelditu zion, eta urte pareat ibili da jendea, baina ematen du berriz astu dela, eta, haikea, poliki aurrera. Postega. Eta zer nolako giroa ikusi duzue hemen egunotan, eta, hilabeteotan ja esan dezakegu? Nahiko giro nahi ibili da. Jende ikusten dut, guain berriz bueltatzen nahi dela lehengo bezeroa, bai iparraldekoa eta bai naparraldetik eta ibiltzen duguna, eta, tranquiltzen nahi da, eta ematen du, disfrutatzen nahi dela jendea berriz bizimodo normalea, ezin zean beti kezkaren buruan. Azken finen Sardotegi da nola bat ospatzeko momentue, bai sardoaz, edo bai launekin etxeko, edo familiekin, edo mate dozon horrekin bai elkartzeko. Igual gero bai daude gaztek gehiago etortze gala pesta girora ez dakit nola ikusten dozone bai adintarte batetik edo desberdintasunek ikusten dituzon hemen. Bai, bada jendea etortzen dena zuk ezan zuna, gazte autobusakin, eta guk ez dugu haimesteko zalaparte ibiltzen, pixiat kontrolatzen dugu, baina bai. Eta gero bada beste jende bat, horregatik larun bat guarditan ez da tokirik izaten, eta ian guarditan famili giroan. Emazteak, gumeak, zemaitan ematen guarderi bat honek, kristo nume pila, eta alde bate ondo da, etorkizuna da, eta dena derecho dute, eta ondo ikusten duenik, jendea baini guarditan, lasaile bat ortzen da, demora gehixiokein, eta, aprobetxatzen. Bai, denetik dau. Azken baten denetik etortzen da. Bai. Eta, gero ja maiatze ondoren pentsatzen dut seituko duzuela hemen lanen eta kupelaz aparte ere bai enbotilatu iten duzuela, ez? Nola izaten da hoi? Bai, enbotilatu urte guzien iten dugu. Kupela gehoten di, botella handi bat bezala, den temperatura kontrola hori atezenetik invento hona izan duzen. Bai. Eta gasa egin, primeran egoten dira. Eta gero, udaranen botelatu, eta izan botella nahizen geha, txotxak gelditu iten dugu. Iten dugu bodega bezala sagardotegi tempora sasoia bat. Eta udaran ja terrazak eta egunoko beste menu desberdinak, nahi dunak sagartoiko menu ere baina, ja botellan gehiago. Orduan urte guzin zeharre bai erikia daukezue. Bai, bestalderdi ezke, bi toki bezala jugu, orduan bodega bezala edo sagardotegi bezala upategia, hau ibiltzen dugu alderdi hau, eta beste alderdi dugu, ekaina maiatzen azkenen kantu afariekin bukatzen dugu, eta... Ikusi du hemen. Eta gero, hor segitzen dugu, eguzkiat ez emadu, jendeak guztua kanpoan. Hoi beti hola da. Eta hortaz aparte ere bai sagazten lana izaten duzu, ez dakit nola aurre ikusten dozon aurten heldu dela sarroi. Nik uste nik binipin deretzen ikusi dut, eta nik uste badela desente heldu dela aurten, ez dakit nola ikusten dozon. Bai, urtabe hon heldu da, udaberre jaikerarri ondo aida launtzen, eudi jaiten du, nik askotan nahi zatun demuzala iluntzea eta gauean, egun ez ateri, eta gaur bertan igualdi goxoa eta lore zuri jartzen nahi da, nik uste aurten sagar urtie tokatzen da, baina aparte udaberri oso ona dihola,
eta izango da saharra. Bueno, eta sarra bada ebai pentsatu lana ebai izanen duzuela, nola iten duzuela noi prozesu? Lana, oantxen nahi adarra txikitzen bukatzen, hemen digan laizter joan barut, tratoreakin. Eta, bueno, belarra moztu, eta kimak eta lana bukatu orduko, egurra bildu zutakoak eta belarra moztu. Belarra, ardikene haitzen geha, bastante, zertik handik dute lehengo patroi frankoak edo makatzak txertatuak, ardik ibiltzen jutazpin. Baina nal ere, desbrozadora pasa bar da, eta beti bada lana. Beti bada lana, baina debai hitzein dozo, bueno, igual launtzeoik badauzkezu ebai teknologi berrikin, ebai, bueno, sarra biltzetik hasita eta ebai hemen kupelan mantentze ontan debai hitzein ez dakit igual nola bateko adaptazio bat edo eman duzuen edo nola ikusten duzuen igual asunto guzti. Demoratik honea ikaragarri, batetik eskulana, bizkarka dena hitzen ginen zakoka, guain gaina zako ziren, nik ez dakitze pasatzen zen guezon hontan, 60 kilokoak ziren neubriko zakoak. Zertien hor bazagon, 60 kiloko 6 zakokin, 60 kilo iten zuen, eta karga sagarra deitzen zen. Aia alde eta gu minio ustez jende indartzeko den tokinan, 8 zakokin zen, jiki gukin, neubri berdina. Eta guan berriz dena, bueno, kejatu egin gara, baina guan dena brozadorakin, segek ez dugu ibiltzen, aixeo, bildure, sareekin asko, eta, bueno, egizan desbrozature tratoreakin, eta lana, zako handitan biltzen badu gure tratorekin jasotzen dugu, eta lana asko errestu da lehen dikonea, guain, alere, bueno, bada lana, baina beharrik, lehengo jendia ez gira, guan baserretan, 8 marlon, eta beharrik adelantuari lan asko kendu dugu. Eta egizan nahi gustatzen lan polita da. Bai, oso polita da. Eta, bueno, nobedade bestela ebai igual itzein dezakeu, oen dela, bueno, berriki ebai ekoizpen ekologikoa ebai eman duzuela aurrean, nolatan izan da hoi? Bai, ni pixka bat antibotika izaten naiz, naturan aldeko naiz bastante, eta kimika eta tratamento gehiagi eta herbizidak eta alden guztiak kendu. Eta esan hon, urte batzuk inun proban, eta esan hon, hau da, gaurko esne behiekin bezala ez, eman da kendu ez. Naturari pixo dutzizagun, ardian ximaurra eta bar, gorotzakin, eta, bueno, pixkanakan pasakea urte batzun prozesuan ekologikoa. Eta ekologikoan, bueno, ez dugu pestizidik biltzen, batez. Arrana urten ez du beharrik, aklareo naturalen gute beharrak, asko delako. Eta gainekoan, bueno, iruditzen hau produktoa garbilegoa, bai guk ere lanien aitzeko ez du hainbeste buzo eta maskara beharrik. Eta bizi beste modu bate hartu, azken batian, 2 urtetik behin ematen dula gehiago, bueno, hori lehen hori bat zen, eta gaine bai. Eman, azkenien geak erre edo kontaminatu, lurra kontaminatu eta arbolake bizi motxeku jarri. Esplotazio asko, nik beti konparatzen dut, esne behiekin pasatzen. Gueden, 2 litroko behi oso abeatza zen ona, guan laroikoa behinon, laroikoa bezin onak. Eta orduan bezin pobre bizi da, gaur 100 litro ematen duen behiare. Osea, azkenin zertako egin da egin gehiago ere, natura martxa batien, eta nahi pixat horren alde naiz ez. Jan eranan behar dugula hor, atentzio pixate auki, natura izati zer den. Azken baten naturek, zuk esan duzun, martxa hoi dauke, denbora hoi behar dauke, eta guk dez ezin du hoi aldatu, eta ezin du intentsiboki hoi esplotatu, orduan, osongiolako ekoizpena nola bat behar da, eta eutxi behar zaio. Baina nola ikusten dozo jende hartu dola ebai kanpotik, edo igual kontsumitzailetik, nola ikusi dozo hartu dola hemen zuen apostu hau? Jende asko dago pixka bat, hola kabrestukin jarrita, baina nahi da pixkanaka kontu bat zen, eta, ekologik mundaina, eta, kartelak eta jarritu gure, eta gero eta gehiago kontzientzitzen nahi da. Iparraldean hori asko ze aurregotik joa, baina hemen ere ahi da kontzientziatzen jendea, etiketari behitu, ze produktu den, bertakoa dela, eta hori ahi da kontzientziatzen, eta sinisten jendia poliki-poliki gero eta gehiago. Eta jaketa aipatu duzun kartel gintze hemen ondoan dauku bertako sagarakin ine eta euskal sardoana, Unaiagirrekin elkartuko gero hortaz hitzeiteko zuek ere bai ikusten duen bezala honengatik apostu intzinuen, ez dakit badaukezon aipatzek nola sartu zinetean hor, zerbait aldatu zen, nola bermatu zinuen kalitatea? Aipatzeko asko. Unaiagirre elkartean sartu baino lehenago, juntan ginengu, Arantxa Iparragirre, Sagardoteikoa eta elkarrekin.
eta borrokatuko nuen Euskal Label. Orduan ezin genuen Euskal Sagardoa. Handiek ez zuten nahi, ez zuten usten, baina handiekin borroka dugu. Eta gu erdi ertainak eta txiki mailakoak nahi genuen, bertako produktuen jokatu. Eta azkenin 2017an, hor soka denin oantxerti binez borrokan, eta konseitu nuen Euskal Sagardoa. Eta baita ere borrokan ibili naiz, Naparrak sartzeko hemen, Euskal Sagardoan, eta, oain ematen du, iparraldea sartzea dijoala, eta Naparroak ere sartu. Nik esaten nuen, beti Naparron sagardu izautu dut, mugako gea, eta nik izautu dut, iparraldean, Naparro iparraldean, sagarra eta sagardua toki askotan. Eta badia anedotak, nik bandi jaio barra izango nintzen, 54ko ueldean, bere bidazoan, endarlaza baino lehenago, botxo ondo, zentrala bat bazen, badago, handik eman zuen, Irungo Gaztelu mendi sagardo gileak, sagar bila joan, eta bueltan heldu zela, urak eman zuen, bere kamiona eta sagarra, eta dena bidazoak eman zuen. Eta pentsatu ordune, sagarra desente ekartzen zen, bera Naparro aldi hortik, Elizondo bitartien, sagarra honea etortzen zen. Orduan, esatuko modun guk etxien izautu dugu, nean nahiak eta nik gaztean naiz, eta izautu dugu sagarra Naparrotik honea etortzen ere. Eta hori esaten nuen, eta unaikin hemen saiakerak egin ditugu, 2018, hogein, eta poste naiz, zetien horko lanzaderatako bat izan du ginen, lehen zanten Arantxa presidente zon, gu juntan, eta bultzatzen beti Euskal Sagardo bat. Eta gustatuko liken izautzia, espero dut, urte asko gabe, Europa mailan, edo mundo mailan, iparraldien eta denien, Euskal Sagardo bat, Euskal izenakin. Ez txakolinak eta ez da desprezietetik, baina indutena zonalde bakotxe beria. Hemen nahi zuten batzuk astigarraga jarri, eta guzaten nun astigarraga zala herri bat, eta beste herritan sagardu iten zela. Baina astigarragako bat entzat, Irunen, Ondarrabin uste dute sagardu izela egin. Eta gerra ondon, Lezo, Ondarrabi, Irun, Oiartzun, kostalde honetan, prezioa hor ajustatzen zen. Eta beti 2 zentimo gehiago patzen zen, beste tokituko ginen. Orduan, bebalorazio bazen, kontzientzia hori galdu zen, industrializazioen. Nede mun bertan, hemengo sagastik eta erlek dena joan zen pikotara. Uste dut bakarra, nahizela, koimano bakarra erlek eta sagastik ontzen jutenak. Eta, berriz bueltatzen nahi da, bentzafrenua eusten digu, eta gutxitu garen, aigia pixkat bueltatzen, jendeare erakartzen, eta ne pozo hori izango litzeken, gaztetan izaututan gauza, eta nire inguru historia berriz bueltan makiaz. Bai Euskal Sagardoi eta bai zonaldeari, zertien guk esaten genuen. Logiko da, gure dirua Normandira biali, lan errexin bai, baina dirua bialtzen egiara batetik, eta ez geha gure produktukin lani nahi. Orduan, hemengo baserri basterrak, eta ara erdi bat sagardunak, edo jarri nahi dunak, jarri zala eta probetxo bixatate zala lurrari, eta baserrin bizi, plus bat gehiokin. Guk sagastiko izautu jugu. Bizitzeko behar da etare asko, baina, plus bat duzu. Etarea bat baldin mozu, etare erdi bat, egin zu plus bat, hortikan urtien azkenin soiz batzu jaso. Ilusio hori gu beti mantendu dugu. Hala da, Iñaki, nola bat egin behar da bueltatze hori edo berreskuratze hori, eta zuk nola ez da bezitu zinula ebai garaioi. Eta, eskertzen da ebai, zu bezalako jendekin ebai itzeitea, aposto joitea, eta jendei ebai kontzientzia izabaltzea, eta, hortako ebai pasatuko gau Naiagirrekin itzeitea, beste atalontan ebai gehiago sakontzeko nola ikusten don egoera guzia, eskerrik asko Iñaki, gauze guzio kontatzeatik, eta pentsatzen dut, beste baten ere bai, elkarri ikusiko dule, eta elkartuko gala berriz kontuotaz itzeiteko. Eskerrik asko zueri, eta nahi duzuen arte berriro. Hoixen. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera. Kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Unaiagirrekin elkartu oain gontan Euskal Sagardo jatorri izendapenen ingurun itzeitea, jaketa hemen Ola sardotekin elkartu gan. Eta, ja urte desente badamehazki honek, Euskal jatorri izendapen deituri honek, baina nola bat jendeiak ordarazteko kontatuko zeinuke zer den zelburukin edo ze interesakin sortu zen hau?
Bueno, jatorri izendapen guzti bezala, gure jatorri izendapenare sortu zen pixka bat, bertako sagarrakin, bertako lehen gaiakin, egindako produktu bat balorean jartzeko, ezta. Orduan, ja urte mordoska da mazkiu, naizta gu beti esaten jatorri editura berri bat gehala, ze beste jatorri editurak ingurun ditugunak urte gehiago dituzte. Bueno, lehenengo egitasmoan ikusi daukatena, 2000 urtean ja zegoen sagardogile talde bat, horretan hasi zen amoitzen, baina 2016ko uztan izan zen, lehenengo jatorri editurako lehenengo sagardoa merkaturatu genuna, 2017 urtean, eta orduzkeroztik aigea jatorri deitura honekin lanian, eta egia esan orain pauso garrantzitsu baten gaude, ze Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako sagargile eta sagardogileak dira jatorri deiturako parte, baina egia bai iparraldeko sagardogileekin eta Naparroako sagardogileekin elkarlanian aigea momentu honetan jatorri deiturara beraiek ere batzeko. Orduan, momentu garrantzitsua da, eta pentsatzen du datozen urteetan danak batera joango gara jatorri deituran Euskal Sagardoan. Orduan, nolabait etorkizun batei beide zazpi probintzik bezala elkartzeko helburu bat daukezu, ez? Bai, eta batipat sagardoak gaur egungo egoera, baina batipat sagardoan historiak ere hortara bultzatze gaitulako, ez da, sagardoa ez da Gipuzkoa eta Bizkaia eta Arabako produktu bat bakarrik izan, historikoki bai Naparroan da bai iparraldean ere eginda, eta oraindik ere egiten da, eta bai sagar bariedadeak eta danak ere danetan dauzko gordeak, eta orduan iruditzen zaigu jatorri editura bat behar degula denontzat hortan nahi. Asko gustatu zait esan dozuna, ze azken baten igual gaude oituk, adibidez, gazte guzik etortzega sardotegi eta Gipuzkora, eta nola batxe dauku sardon kulture hoi igual aldatu, eta ez historikin hain beste zer ikusie dona, eta nola batxe aldatu barra dela, edo berriz inbiar dela sardon kulture hoi, ezakitzuk nola ikusten dozon ze kultura dauken, edo berezko ondare hoi zer den, eta nola eman barko zitzion horrei buelta? Bueno, askotan ondarei buruz hitz egiten degunean, eta historia buruz eta beti historia laburra hartzen du kontuan guk ezagutu duguna, ez da? Zerbait izan balin badegu eundaka eta milaka urtetan Euskaldunak sagarra izan da, hoi badakigu, arrastoa bilatu degulako, ez da? Sagardoare bai, orduan badakigu, sagardoa milaka urte baditula, baina gero sagardoa konsumitzeko modua eta sektore aldatzen junda, ez da? Eta orduan, azkenengo urte hauetan sagardote egindarra handi hartu dute, baina produktura joko bagendu danak historiak aurpegi desberdinak ditu, orduan bai noski, gaur egungo egoera oso interesgarri izan lehike, baina etorkizunea behiran ikusteet gertatu den guztiak eta historia guztiak bide asko markatzen dizkigula, eta aukera desberdin pila bat, ez da? Ez da berdina sagarotegi bat Gipuzkoan, Naparroan, edo iparraldean orain ere, edo Bizkaian, Araban, edo zonalde batetik bestea, ez oain Bidasoako zonan gaude, baina jungo bagina Irunalde hontan, jungo bagina ez dakit Donostialdera beste modu batea da, baina gure historiaren parte sagarra eta sagardoa da, eta nik uste toi jarri berdula balorean. Bai, argi dau baietz. Baina kontsumitzaien joera hoi edo nola izan diteke igual kontzientzi hartzen nola bat joi berreskuratzeko? Bueno, guk uste dugu hortan aigea, ez da hain errexea, baina aldi berian dana daukau, ate guzti dauzkau irikita. Sagardoak etorkizun handia duen produktu bada sagardoa, ez bakarrik hemendik kanpoaren mundu mailan gora dijoa sagardoan konsumoa, eta guria bezalako sagardoan esanik ez azkenian da, produktu natural bada, sagarreti dator eta alkohol graduazio bajua du. Momentu honetan, tendentziak horti dijoa, orduan guk aprobetxatu behar du olatu hori. Olatu hori aprobetxatu, jendeari esan zer egiten dugun, ze kalidadetako produktu daukaun, eta konsumitzetan tokin indartu, eta konsumo bajugoa dan beste herrialdetan, Euskal Herri barru nahi naiz, konsumo hori bultza. Aurreneko pauso behintzat horre beharko luke eta hortan nahi geha. Orduan esan ezak egual, lehenbizi bertan nola bat bultzatu bar dela, baina gore bai hitzein doz egual merkatu irekitze batez, ez dakit hori eman den edo ematen nahi den, edo emateko asmoa dagoen, nola ikusten doz hori? Bai, eman da neurri baten, eta ematen ari da baita ere, eta emango da. Ze gertatzen da, egia da, gure sagardoare oso berezia dela. Esango benduke, sagardoaren antzestroa bezala gehiago, sagardo naturala da, hemen egiten dena sagarra bildu, txikitu, zanpatu, eta irakin. Esan nahi, ardo bat bezala egiten da. Mundu mailan sagardo asko egiten da, baina ja askozaz sagardo demagun industrialagoa dia, edo ura gehitzen zaia, azukrea, zeobia, hemen ez. Orduan, hori oso interesgarria da, baina mundu mailan ez da ezagutzen sagardo mota hau, eta orduan hori ezagutzea eman behar dugu. Eta kanpoa begira ere bere indargune handik ditu, produktu natural badalako eta alkohol graduzio bajua, baina ez da ezagutzen, orduan hor daukagu erronka oso garrantzitsu bat. Eta barruko merkatuan ere askotan berdina gertatzen dugu. Jendea sagardo ezagutzen du, ez eguneroko konsumoko produktu bezala. Sagardotira joten da, urtean 2-3 egunetan eaten du, eta guk esan edo jendea eguneroko konsumorako, edo egunero, edo bakoitzak ohitura dituen arabera, edo asteroko konsumoako produktu badala. Hala da. Eta zen aurri uste dozu igual hartu beharko liekela ez, azken baten igual joate ganen taberna batea zerbait hartzea igual ez zaio okurritzen hemen hartzea sardoa, baizik eta egiten sardotegi batea joatea eta hor bakarra konsumitzea. Bueno, lehenengo ez da behin bistaratea behar dugu, hau da, bai dago igual uste duna baina taberna eta jatetxe gehiagotan sagardoa, guk eskatzen diona, hosteleroi da,
euskal sagardo eukitzeko, bertako sagarrez egindako produktu, kalitatezko produktu hori eukitzeko, eta hortan guk ja apustu hori egite bali mautegu laguntzeko pres gaude konsejutikan, bistara ateratzeko jendeari ez dakite, karteleria dela edo botellak bistara atera, bestelako materialak ere jartzen ditugu, sagardo ondo konserbatzeko eta beste, eta lan hortan aigea, baina uste dugu lan handi badaukagula, baina lortuko dugu, poliki aigea kontzientzia sortzen. Eta kontzientzia horrekin ere bai lortuko duelako hontan, ere bai bidea hortik iten da, esan dezakegu. Bai, eta gero garbi dauna da, kontzientziaz gehiago jende gustatu inbertzaio, baina uste du pauso hori eman daukagula, sagardo sektoreak, sagar sektoretik hasita pauso handiak eman ditu azken urtetan, eta nik uste kalidadean pauso handi bat eman dela, eta gaur egun sagardo asko dauzkau, gero eta hobeak gainaz, gauz berezikiten nahi dira, sektorea, sagarretik abituta beti, sagarrak beste modu batean lantzen dira gaur egun, bariedadeka lantzen dira horrek joku handi ematen du, gaur egun dazkau bariedade bakarreko sagardoak, bi bariedadekoak beti bezala nasketa handia dituztenak, edo beranduko sagardoak, edo 1000 aukera daude, baina hori azaldu inberdio, konsumitzailei eta konsumitzailei gustatzen zaio. Esaten aiza ez, 1000 aukera dauden hortan aniztasun bat bezala dagoela, ze berezitasun dauzkedo, zenbat daude, zenbat sardotegik bai indua postue izendapen honekin, zenbat sarmota daude? Sagardotegia gaurren 50 daude, sagar motak 106, baina Naparra eta Iparraldea sartuko galia 250 sagar mota izango genituzke. Pentsatut danak hemengoak diala, izenei behitu beste egizta, danak euskalduna ia 189 edo 100 esango genduke, euskerazko izena dute, eta 100 urte atzeti datozen sagar mota dia. Hemengo baserritan mendez mende hobetzen jundian sagar motak, ezta? Hor da gure altxorra hori da. Eta gero, sagardo motak ere, gaur egun 50 sagardote ditugu, jatorri dituran barruan gaur egun egongo dira 130 bat sagardo desberdin. Bakoitza dugu bere euskal sagardo normalena demagun, euskal sagardo beti iten da moduko euskal sagardo, baina gero de monobarietalak, kriantzakoak, bestelako hainbat eta hainbat aukera. Eta, hau poliki-poliki dijoa, jendea ez dago ituta ere gauz guztitara, eta jendei gustatu arren, gero merkatuan bilatu inbehar dut, ez da, nierrexea, adibidez online salmentatikan ere produktu berezik asko saltzen ditugu, eta taberna batzuk ere animatzen diukitzea, edo, dendaren batzutan ere bai, baina, hau, prozesu luzea da, eta, sartuta gaude ja bide hortan. Bai, prozesu luzea da, eta azken baten bai sektore asko hartzen ditu, hasita sarbiltze hortatik, eta gero ja bukatzen merkaturatze hortan, baina, esan duzun bezala, pixkekan ikuste ere bai hobetzen joanen gala, ez? Bai, eta gero kostiente izan behar du baita ere, 2025an gaudela, ez da inerrexea, esan dugu sagarra beste eta beste, baina, baserri giroa orokorrian gora ez dijoa, orduan, sagarra egingo du jendea behar dugu, hortarako sagarra ondo ordaindu behar da, hortarako produktua beste posizionamentu bat behar du, soka bat da, dana landu nahian gabiltzana, baina askotan usten dugu, beharrezko eskailera maila pasa dugu, baina beste zulo bat etortzen da, orduan, hau etengabeko lan bada, eta egokitu behar du 2025a. Ez da erresa, interesgarria da, nik uste gainea ilusio handiz hartzen deun lan badala, sektore osoak hartzen duna, baina, egokitu behar dugu, Bai, esan bezala, balio hortatik hasi beharko gineke, eta zuk argi utzi dozo ze pauso bete beharko liekin, eta eskerrik asko gurekin eotxatik gaur kontan, eta berre bai kontzientzio nola bat jendei bizte zaion, eta balio jartzen don, eta nola bat denan arten eusten don gurea den honei. Bai, espero edo baiet, eskerrik asko. Zuri. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Esan bezala Xabier Irabakin elkartuga hemen Olasardotegin enbako sindikatu denez, eta pixko bat orokorren lehenbiziko sektoren ingurun hitzeiteko, eta ja ikusita apirile bukaeran gaudela pixko bat bai udaberriko egoera hau ikusteko, nola dagoen lehenbiziko sektoria balorazio bat iteko, Xabier? Urte sasoiei dagokionez, nik uste, kanpoa edo nola baitezen da lurre ondo daula. Guraldi ebi neko indu, euski ere bai, ez azken aldi honetan, baina, belar asko dau, eta hori hona da, gure abeltzainentzat, batez ere gero udara txukun bat izateko, mendi ere oso sanoa, goiko mendietara jotzeuen abeltzainen kasurako, eta nik uste urte txukune datorrela. Beraz esan dezakegu nahiko orokorki nahiko ongi heldu zaiola gaurko uda. Bai, urte sasoiari dagokionez edori, bai, eguraldi aldetik eta
eta belarraldetik, eta sanidaldetik eta horrean, nik uste nahiko txukune datorrela urtea. Hortik aurrera, ja ikusin behar gero udarare nola datorren, porque hemen golpen zeiun, aztegea lehortea dala eta ez dakit zer dala, eta baina, bueno, normal, guaingoz ondo dijo. Azken finen asko menperatzen dolen biziko sektoren hemen eguraldik eta nola bat bere menpe gaude eta gauza hondik ezin duen horren kontra. Baina, bueno, ja beste gauze batuk ituz beste gai batea joan ez lehenbiziko sektorea orokorkizuk nola ikusten dozu dagoela igual aurreko urtekin konparatuz. Bueno, aurreko urtekokin konparatutan nik uste hobetosoa daula. Lasaiago. Batez ere gure kasun Gipuzkoan eta hoitan badaude sektore potentenak diela abere sektoreak, bai esne behiek, haragitako behiek eta ardik, hartzantza edori. Eta nik uste talde horretatik, hiru azpi sektore horiek lasaiago daudela. Esne behien kasun azkeneko urte eta erdi nahiko txukuna dijo. Ezin geha kexatu. Badauke bere izaera propioa hau da jarduera oso lotu edala, eta horiena, baina horren kontra ezin da, bueno, gauza batzuk egin daitezke, teknologia gehiago erantzi, lan sistemak ere bestera batea antolatu eta horiena, baina, bueno, hori oso komplejoa da. Baina berez, errentagarritasunaren aldetik, bueno, nik uste azkeneko urtete erdi honetan, nahiko ondo daudela. Eta bada, guk hori esateko, bada. Bai. Edori. Eta gero, haragitarako behien kasun edori, inoiz zautu ez ditugun prezio ditugu, baino esnetan ez bezala, haragi kasutan, zenbakiei erreparatu ezkio, lupakin begiratu ezkio berehala konturatzea sarri askotan ekoizpen kostua azpitik aigeala. Naiz eta inoizko altuenak izan. Horrek esan nahi du, azkeneko urtetan edo azkeneko hamarkadatan haragitako sektorea ekoizpen azpitik ibili dela, mantendu diela Europako diru laguntzei esker, eta hori, guk behintzat hola diogu, hori ezinezkoa da, aurrera begira. Zer gertatzen da, azkenen, misto asko dago haragi munduan, haragitarako behien mundu horretan, eta orduan, sarri askotan, zenbakiek ez diren egiten, tailerren edo beste kanpoko jarduera batetik lortutako dirukin, azkenen, etxeko zulok estatzen dituzu, Baina, bueno, egora aurreko urtetan baino lasaiago dau, ekoizpen aldetik, merkatu oso komplikatu dau, ze esportazioak guk naiz eta zuzenen ez esportatu edori, gure buru batzuk ere kanpoa joeten die, Kastilla eta Katalunia eta hortako zebadoren bitartez hori, batez ere Marruekos eta alde horretatik, Afrikako iparraldeko nazioetatik eskaera handie dago, eta orduan horrek merkatua erabat tensionatu egiten du, eta horti datuazte bai pasterontzako eta bai haragiaren prezio altuak edori. Eta gero hartzantzaren kasuen ere, momentu honetan 1,30–1,40ko prezioa du esneak, eta urte normala dijo. Hor ere oso ezberdina, norbeak bere gazta egiten duen hartzaien kasuen eta industriarako ateratzen duenak. Eta industriarako ateratzen duen kasun edori, leheno haragitako esan dutena, sarri askotan, badauzkegu hartzai txiki batzuk, hortik bakarri bizi ezienak, eta kanpoko dirukin horko zuloa estantzeuenak. Eta hori da zuzendu beharko genukena berez jarduera hori errentagarria izatea. Baina hori da pixka bat orokorren, esatez dut, guk
nik betik esaten, nik termometro hobena telefonoak. Osea, sindikatuko telefonoa lasai balima dau, seinale da egoera nahiko normala da, edo egoera lasai edala. Ja, jendea aztoratzen hasten danen, euzein aitzekin nahikoa da, telefonotik, deiarka azteko, ez? Eta horren, alde horretatik, ondo. Asko postega alegri ikeragarri da, holako notizi batez ez beti nola bat jegaz. Bai, oituta gaude beti, neharrez horre, eta, aurten, nik uste, ezin da edori, ez? Esan detena, gure tensio puntu momentu honetan da, aragitako eta hartzaien kasun, bertatik bizidien kasun edori, eta bat ez ere industriarako, eta kooperatibantzako zerbitze buenak, ez? Hoi dauzku, ez? Eta egia esan da, askotan gure pertzepzioa edo zenbakei begiratuzko pertzepzioa dakeu, eta zenbakei ez balin badiozu begiratzen, inoizko datu hobenak, altuenak lortu dituzten, batzuk pozio du, baina, hortau, eta ez nintako konta. Zer dela eta esan zinuke eman dela hobekuntza edo zerrei esker adibidez, hitzein dozu bai Europako diru laguntza hortaz, badakiu igual hoi ez dela nahikoa baizik eta egitan diru laguntza hoiz aparte egitan hortaz bizi alizateko, ezpen hortaz? Hor, beti esan hori da, merkatuen oferta eta demanda haintzen dula, ez? Eskaintza eta eskari. Eskaintza eta eskabide, ez? Eta orduan, gure kasun eta beste kaso gainantzekotan, merkatuak bata bestekin lotuta daude, ez? Nahiz tagu pentsatu, hemen irla bat gehala eta ez dala ez esnei sartzen, ez da aragi sartzen, eta ez ateatzen, ez? Guain arte inoiz ez atera, ez? Orduan, guain momentu honetan ikusten egana da, bai Europa mailan eta Europak beste kontinente batzukin, gero eta interkonektatuagoak gaudela. Ze gertatzen nahi da? Europako kasun behien zensua ikeragarri getxi da. Eta igeisten ahi da. Eta orduan horrek esan nahi du kasu batzutan aragi gutxiko daula merkatuan. Eta horretaz aparte, kanpoko merkatue, Marrokos eta hauek danak tiratzen bali maue, eskabidea desientea doanez horrek tensionatu dira. Eta esnetan kasun ere, zensoka asko jaitsi die. Eta badago, betik orain arte, azkeneko hamarkadatan betik esan nahi da. Behi kopuru edo ustialeko kopurua jaisten nahi da, baina gero eta ondiko die eta gero eta produzioa ondiko dut. Baina bere topea da, ere bai. Eta orduan, jaisten nahi dien zensoa eta hori da, jaisten nahi den neurrin, askotan ez dakeu kapazitatea horiek ordezkatzeko. Nahiz eta esplotazio desiente ondiko izan. Eta horrek, azkenen, esan den bezala, eskaintza jaisten denen, horrek eragaitean du hori. Eta adibidez, esnetako kasun, orain dela 2 urte, batez ere, distribuzio-kate bat, esnei gabe gehatu zenen, horrek argi gorri piztu zituen, eta orduan, guain, hor badago norabaiteko bildur bat distribuzio aldetik, esnei gabe geratzeko. Eta horrek sekulakoa suposatutun orain dela 2 urte, eta hor badago bildur bat, esnei gabe geratzeko, eta gaur egunen leheno denda baten argi gabe barkatu, esnei gabe geratzeko, eta orain arte hori gertatzen denda baten, eta ez da pasatzen, baina gaur egunen sare sozialekin, denda baten esnei gabe balima dau, hori belaxe, handi minutu batea, sare sozialetan dau, horrek horritzeu, eta izugarrizko zanda sortzen da, eta horrek, orain dela 2 urteko hori, behiek distribuzio kate guzti danak ez da, hori ezin da gertatu berriro, eta horretarako horrein duen berda. Denen bezala azken. Bai. Eskerrik asko lako errepasoa itiatik xaber gurekin elkartzetik gaur kontan, eta esan bezala asko poztega nola bat hobekuntza hoi ematez, eta urren gortan biltzen garen bai, hobekuntza horrek saitzen duen, eta notizia asko zobe gauden. Indartzen duen, mejora hori. Gestio horrekin pentsatu duzuk bai inbarko dozola lan bat, eta guke bai denan arten, osake hoi eskerrak ematen dizkizu.
Zurire, bai. Ba, hurrengora arte. Damen berre dakeuta. Hoixen. Venga, ba, oso ondo. Bueno, ba, hoxe izan duda dena gure partez eta badakizu helduden astean gauza gehiokin etorriko ga. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.